Bueno, lehenengo eta behin eskatu nahi duguna da lehenbailen aurki dezatela Joaquin Beltran, eta horrez gain gure hiru lelo nagusiak, langileak, osasuna eta erantzukizunak horren alde borrokan segitu eta modu zehaz batean datorren ostegunean irailaren 3an Gasteizen egongo da inbestidura saioan legebiltzar aurrean, besteak beste erantzukizun politikoen barruan gogoratzeko Iñaki Arriola ezin dela Eusko Jaurlaritza berrian egon. Bueno, 7 hilabete betiko dira laster Zaldibarreko zabotegiko hondamenditik eta Lab sindikatutik lehenik eta behin Joaquin eta Albertoren senide eta lagunei gure doluminak eta animoak helarazi nahi dizkiegu. Uste dugu urgentziazkoa dela eta lehentasunezkoa dela Joaquinen bilaketa lanekin jarraitzea. Uste dugu lehentasunezkoa dela eta urgentea dela zabortegian lanean ari diren langileen segurtasuna eta osasuna bermatzea. Eta aldarrikatzen dugu beste behin ere gertakari honek erantzuleak dituela, erantzuleak enpresaren aldetik, baina baita ere erantzule politiko eta instituzionalak. Eta beraz, erantzunkizun guztiak azken muturreraino argitu behar direla aldarrikatzen dugu. Gogorarazi nahi dugu, dagoeneko 56 direla Euskal Herrian lan distribuziz diren langileak, 2019ko datura heldu garela dagoeneko eta oraindik ere Joaquinen gorpua ez dela agertu. Eta beraz, egoera honek zein Zaldibarreko gertakariak erakusten duela egun indarrean dagoen sistema politiko eta ekonomikoaren porrota. Gutxi batzuen interesak lehenesten dira eta langileen prekaritatean sakontzen da eta horren eraginez langileak lanpostuetan hiltzen dira eta horren eraginez Zaldibarreko gertakariak ematen dira.